Egunon eta ongi etorri 2023ko ekainaren 26ko ezoiko udalbatza honetara. Gaur hemen uztailaren 23ko hauteskundetako alde batetik lehenengo puntuan edo alderdi politikoen panelen zozketa egingo dugu eta bigarrengo puntuan mahaietako kideen izendapenen zozketa. Beraz, idazkariak esaten duenean, lehenengo puntuakin hasiko gea. Bueno, panelen zozketa egiterakoan, badakizue, egiten da aukeraketa, zozketa aukeraketa egiten da azkenengo hauteskundeen emaitzen arabera. Orduen, kongresorako azkenengo emaitzak izan zian, lehenengo alderdia PSE, bigarrena izan zen EAJ-PNV, laugarrena EA Bildu, eta hirugarrena EH Bildu, eta laugarren Elkarrekin Podemos. Beraz, holan aukeraketa horrela horretan egingo da. Txuen pixkate, 2019an bi hauteskunde egin zian. Ez, baina hau estatuak, estatalak, Bai. Estatalako. 2019an, apirilean egin zian, eta urrenkero izan zen. Baina gero azaroan, beste hauteskunde batzuk izan zian, estatalak baita ere. Honei di azkenengo... Bueno, hemen dauzkarne badin badezu, Azkenengoak honei diala, ez? Begiratu dugu. Bai. 2019ko apirilean, lehenengo indarra PSE, bigarrena PNV, hirugarrena EH Bildu, laugarrena Podemos. Baina azaroan, urte berdinean handik 6 hilabetea edo, lehenengo EH Bildu, bigarren PSE, hirugarren PNV eta laugarren Podemos. Zoi gogatzen zate identia da bi hauteskunde, ez? Bai. Azkenengoak izan zian behiatu? Bueno. Bai. Apirilean izan zian batzuk, justu udala hauteskunde baina hilabetea denago, eta gero azaroan. Estatu kongresua eta bigarren izan zen. Bai. Negazio mendazkate maitzak, Bale, konprobatuko ditugu, akta jasoko dugu, akta izango dugu, konprobatuko dugu, holan azkenean honei dian juliokoak eta gomatzakoak, Bai, bine, espedientean badezu sartzerik, Jone, badezu sartzerik oin? Hemen dakat. Bale, ingo dugu bigarren puntua, konprobatzen den bitartian, eta holan baldin bada, aukerak eta ingo dugu. Eta bigarren puntua zan, maietarako maikiden izendapen zozketa egitea. Badakizue, Sistema Estadistika Instituzio Nazionalen idazelek web bidez egingo da zozketa beti bezala. Parte hartzen dute 18 eta 70 urte bitarteko hautesleen dian herritar guztiak. Lehendakari edo non ordezkoak izendatzeko batxilergoa, bigarren graduko lanbide heziketa edo hauen maila gehiagoko tituludunak artean egingo da zozketa. Eta bokalak eta hauen ordezkoak izendatzeko eskatzen da eskola graduatua edo gutxieneko duten tituludenen artea egiten da. Izendatutako mahai bakoitzeko aukeratuko dira lehendakari bat eta 2 bokal. Eta guztira 14 ordezko ere izendatuko da. Lehen azkenengoan beholan egin genuen, eta, orduan sorteoa egingo zen, ja.
Olzan, EH Bildu, kongresua, bai, holan izan zian, lehenengo EH Bildu zoe, gero EAJ-PNV eta Unidas Podemos. Beraz, aukeraketa holan egin beharko zen. Guk lehenengo panela. Bai. Gure aldetik bigarrena, baina bai gustatuko litzaiguke gero hori errespetatzea denon partetik. Horke ez da kainungo zentzurik aukeraketa itea, gero bakoitzak jartzen baldin baditu nahi duen tokian, orduan. Errespetatzen baldin badia, aukeraketa oso ondo dago, bestela ez da kainungo zentzurik. Egunon, guk 3. panela. Eta argi dago gutzat 4. izango dela. Besterik gabe, aizoiko udalbatzau amaitutzat emango dugu, eta Andoaindarrei San Juan festa bukaera on bat izan dezate da, opa nahi diegu.